Kaixo kazetaguneko lagunok, hemen gaude, bideo berri batean. Oraingo honetan, malwarea zer den eta honen aurka nola egin adieraziko dizuegu. Gaur egun, gure ordenagailu edo telefono mugikorretan daukagun mehatxurik ohizkoena malwarea da. Malware hitza ingeleseko malicious software hitzetik dator. Sare batean edo internetera konektatuta dagoen edozein ekipo, malwarearen arazoak jasateko arriskua dauka. Normalean, virus izendatzen dugu arazoak sortzen duen edozein gauza. Virus erabili ordez, malware izena erabili beharko genuke. Malwarea edo software maltzurra, arazoak sortzen dituzten software guztiak barne hartzen ditu. Software hauen helburuaren arabera eta funtzionamenduaren arabera, talde ezberdinetan banatu daitezke. Mota ezberdin asko daude, baina ezagunenak ikusiko ditugu ondoren. Virusa, adwarea, troiarrak, arrak, spywarea, rootkita. Virusa pertsonetan bezala egiten du. Ekipoko artxiboetan ezkutatu egiten da norbaitek artxiboa ireki arte. Momentu horretan, virusa exekutatu egiten da, kalte ezberdinak sortuz. Sortutako kalte hauek oso ezberdinak izan daitezke. Ekipoaren funtzionamendua pixkat aldatu edo konponketarik ez daukan kalteak sortu ditzazke virusak. Adware motatako malwareak iragarki zehatz batzuk erakutsiko dizkigu. Nabigatzailean pop-up leiho bat bezala edo bilaketa bat egiten dugunean, Googleen adibidez, itzultzen duen informazioa malwarearen bitartez aldatuta egon daiteke informazioa zehatz bat itzultzeko. Troiarrak programa seguruak edo konfiantzazkoak direla diruditen arren, bitartean gure ekipotik informazioa lortu, kalteak sortu edo zer gauza egiteko aukera daukate. Arrak motatako malwareak virusen antzekoak izango dira. Desberdintasun handiena, hauek autobidali egiten direla da. Oso bizkorru galtzen dira. Sistema ezberdinen bitartez zabalduz, adibidez, txatak, emailak edo sarearen bitartez. Spywareak, hitzak dioen bezala, espiatzeko erabiltzen dira. Erabiltzailea konturatu gabe, informazioa, datuak, pasaitzak, edozein motatako informazioa lortzeko erabiltzen dira. Azkenik, rootkit motatakoak, arriskutsu honetakoak dira. Sistema eragilea aldatzeko gaitasuna daukate. Eta, gogoratu beharra dago, gaur egun, gaio guztiak sistema eragilea beharrezkoa daukatela funtzionatu ahal izateko. Aipatutakoa, mota ezagunenetakoak dira, baina gehiago ere badaude. Ez dago malwarea ekipoetara iristeko modu bakarra, baina normalean denek sistema berdinak erabiltzen dituzte. Sistema hauek hurrengoak izan daitezke, adibidez, posta elektronikoa, txatetan partekatutako artxiboak, deskargak egiteko webguneak, pendriveko artxiboak, DVD-ak, nabigatzailearen pluginak eta PvP programak beste batzuen artean. Eta nola saihestu ezakegu gure ekipoa malwareaz infektatzea? Ehuneko egunean segurtasuna ezinezkoa da gaur egun, baina sistemarik onena arriskuak aurre ikustea da, hauei aurka egiteko prestatuz. Beste gomendio garrantzitsu bat, gure informazio baliagarriaren segurtasun kopia bat izatea da. Kasurik okerrenean, informazioa galdu dezakegu eta. Behin arazoak aurre ikusita, hauei aurka egiteko antivirus bat instalatzea gomendagarria da. Doakoak ere badaude eta oso ondo egiten dute bere lana, adibidez, AVG edo Avast programak. Egin beharreko beste gauza bat, sistema eragilea, nabigatzailea eta beste programa guztiak eguneratuta izatea da. Hauek dituzten arazoak konponduta egon daitezen. Instalatuta dauzkagun programak originalak eta fabrikatzailearen webgunetik deskargatzea garrantzitsua da, malwarea ez daukala ziurtatzeko. Guztia borobitzeko, segurtasuna bermatzeko programak erabiltzea gomendagarria da. Enkriptazio programak, anti-spyware programak eta abar. Bukatzeko, ekipoan sartzen ditugun pendrive, DVD eta horrelakoak, antivirusa erabilita errebisatzea gomendagarria da, malwarea topatu ahal izateko. Ederki, hoxe izan da guztia.
Espero dugu bideoa lagungarria izatea. Gero arte!